Ongietorriak, e, etxe honetara, guztion etxean den e, honetara. Eta lehenik eta ben, ba, bueno, e, aurkestu zera eta guztioi eta ona etorri zera nahi zorionak, egin duzuen lanagatik, eta noski baita ere irabazlei zorionak. Eta zorion berezi da baita ere eta esker bat e, antolatzailei, gaurko lehiak eta hau posible egin duzuen antolatzailei baita ere. Nik esango nuke eh, amazazpigarren aldi adala, eh, txapelketa ospatzen dugula, eta horrek ematen duela berri baita ere sektorea ez, zagarro gintza sektorea ze sendo dagoen, ze indartsu dagoen gure lurraldean, eta ze maturtez eh, dabilen da indarrean. Guke eh, horrelakoak antolatzen ditugunean guztiok, ez ba, alde batetik eh, garbi dago, ba, babesa eman edo gula sektoria eta bat e, saritzen ditugula kalitatea ondien eta gehien duten sagardo gilei eta euren produktuari, hori biztan da. Baina gure helburua baita ere da sagardo naturala sustatzea, indartzea, merkaturatzea, ezagutaraztea eta geroz eta lehiako gara izatea merkatua. merkatu, merkatu zaila da, danadak bezala, geroz eta globalagoa, geroz eta lehia gehiago dagoena, eta gure helburua izango letzateke, e, elkarlan el honetan ez, sektorearekin ba, indartza eta sendotzea sektore hau, eta produktu hau batez ere. Nik e, bi nagusi nauzkan gaurkoan, alde batetik, e, nik gorkuan, e, rekonozitu nuke gaurkoan e, sagardo gile sektorea gure lurralde honetan, E, nik esango nuke gure lehen sektorearen ikur garrantzitsunetako bazaretela. E, hainbat, arlo, arrazoien gatik. Bai arrazoi ekonomikoen gatik, eta baita ere kultur arrazoien gatik. Gure nortasunaren ba, muin importante bazaterako, aspiz sektore hau. E, gero horrek baita ere finkatu du zein da foru aldundiaren azkeneko urte luzetako jarrera zuekiko eta e, bueno, ba, e, luzatzen dituzuen eskua eta aztertan gauzatzen den ba, kolaborazio edo erkarlan hori eta elkarrekin daukagun bide hori. Nik lehenik eta baina aipat, aipatuko nuke e, sagar eta sagardo ekoizdeekin dauzkagun hitzarmenak, urtez urte zurte berritzen direnak. Gero baita ere aipatu dalenago, e, sagasti berriak landatzeko eskaintzen diren diru laguntzak. Baita laguntza ambientalak, Eta gero baita ere, e, otalarreko finka esperimentalean ba, e, daukazuen aukera, eta beste zerbitzu bat zuen eskuti daukazuen aukera, zuen ba, jarduera, zuen produktua berritzeko eta e, berrikuntza arlo hori garatzeko. <tusurra>